Lagunok, ongi etorria txorienera, ostirala dugu, urtarriak 10, eta hoxe, bakizu ostiralak bereziak izaten direla gure etxean, etxe askotan, bezala, bizitak jasoten dituzu eta guk, ematen dizkizuegu ideia batzuk gaurko baskarirako, ero afarirako. Horati dira, ostiral bizitariak. Izena politia. Hori da. Bueno, asteburuan norbait baldin bakozue, aukera badaukazue Portugal aldera joan, da torta de bacalhau egitea. Itzulita? Bacalhau eta patata pastela. Oso ondo. Hoxe ingo du. Ingo du, bacalhauekin patata oinarri bat ingo du azpian, eta ero bacalhauekin barazki batzuekin kitsch antzeko bat izango zen, baina bueno, bacalhau pastela, Portugaldik ekarria zuentzako, eta bigarren errezeta moduan? Manik ingot, ostiral bizitari honentzako lan partekatzeko eta zuria gehiago izango da plater nagusisa. Eta bakarra? Eta bakarra? Bueno, sarrerako bat dauka, sarrerako bat onartzen du. Eta postrea? Nik postre ez, nik kalabazana, ekarri bat olako, pate bat. Kalabaza patea, feta gaztarik. Bikain. Bueno, az gaitezen lanean, eta horrela izango da lehen errezeta. Patata uretan egozi 25 minutuz, kipula eta porrua xerratan moztu eta erregozi ingo dugu olio pixka batekin eta eskaiarekin. Gero bakailaua belarru zaintzuekin eta esnearekin 5 minutuz egoziko dugu. Eta jarraian izango da, patata egozita dagoenean, salteatu ingo du pixka bat, pastel oinarri batean jarriko dugu ondo zanpatua. Gero, kipula eta porru erregozia bakailauarekin naziko dugu, horri esne gaina esnea eta arrautzak nazita gehituko izkiogu, eta hau dena laberatuko dugu, 25 minutuz, 180-200 gradutara. Orduan, bastandakoa, izango zen, oinarrian, jarri barren olako orea euskor bat, olako ostorea erodan alakoa, patata batzuk ingo dituguna da, honek, azalda guztiero, txiki hauek, guarnizierako erodienak, garbituta, azala erabili behar badu, ondo garbitu mesedez, eta hauek, egoziko ditugu hemen, 25 bat minutuz, eta gero, ataletan lautan moztuko dugu, ditugu eta ingo duguna da hauek gero salteatu gurin pixkatekin olio pixka batekin. Gatza gehituko dugu, eta hemen beste sartaik batean jarriko duguna bendana, hasiena martxan jartzea izango. Kipula eta porrua erregosten xarra finetan moztuta, eta gero, denbora gutxien emango dena, makailaua esnetan, da horako belarru zaintzu batzuekin da baratxuriarekin, egozi ingo dugu, eta gero dena batu, talabera. Egia da, bakaiok badaukala, Euskal Herrian garrantzi eta pixu handixa, eta Euskal Herritik aparte Portugalen bebai badao tradizioa, bakaiauakin errezta desberdinak eitxia. Lehen, 15. da 16. mendian, Ameriketara itxen zienian lehenengo bidaiak, eramaten zaben bakaiaua, gatzetan eta azkenean, irauteko, bidaia irauteko, zetzan gaur egungo bidaia bezala hona azkarrak izaten. Oskaiurek etzukaten? Oskaiurek etzukaten, beraz, denbora egoten ziren hori itxasuen eta bakaiaua eramaten zabien. Eta gero, bueltan, patatak ekartzen zituzten, zezkenean Ameriketatik etorten ziren. Eta lehengo holan puntu altzen zana, Portugal izaten zan, beraz, bertan asko edatu ziren patatak, eta patata eta bakaioa kombinatzen dituzten, errezta asko auki. Pila bat. Bolinhos de bacalhau. Los bolinhos. Hau da, bakaia holan, bolak. Bolatxoak. Bolatxoak, hola kroketa batzuk frigituta eta izaten dienak. Gero haukau, bakaiau con natas. Hau pentsatu nik garai baten, edo 15. mendian ez dakinik hain finak izango ziren, hori esne gainakin, hau bestia holan fin platera guztien, baina egisa da, bakaiau daukala aragi trinkoa, patatak bebai, pixua daukala eta gorputza, beraz, gozia holan ondo, gozez eta ondo geratzeko, basan kombinazio ona. Hemen Euskal Herrian, bakaiaua alde batetik, patatak bestadetik, eta holan, bixak gustatzen dituzten errezeta, ez da, gedolako gixatun bat edo patatana bakaiauakin. O saltza berrian itxe maitu, patata saltza berrian, atzo ingen ituen arraba bezala. Edo laban itxe maitu golan laban patata erre batzuk, eta gero gainean denbora pasatzen danean bakaiaua, baina besta ez ditu golan bierrezetak nahazten, oitxura kontutek. Prestatu genuen, eta aipatu nuen, eta oso goxua geratzen zen, han indako patata arrautza purtuak, egiten dituzten makaiabarekin. Hau da, patata fregituen oinarri bat,
gero bakailaua, eta gero gainean arrautza fregitxua. Hori ez da bakailaua obraz? Obraz beste bada. Bai, baina... Patatak lastotxo moduan ditugunak eta... Obraz da beste klasiko handi bat, sartzen mazet Portugalgo sukaldaritzako klasikoetan hori hartuko zaizu. Bueno, patatak irakiten, hauek, zandako 15, tamaino honekin, 21 minutuan ero osita hongo dira, orduan egosten, eta hemen, kipula lehengo, eta ero, 2 porru. Oso no, eta berezuk, hau, errezeta sabeizitzen, lehengo momentutik, baina, berez errezetan jatorri esaten da, soberakinak aprobetxatzeko, hau da, patatan da bakaian soberakinak aprobetxatzeko, eta hori, holako pastel baten biltzeko, ez? Bai, azkenean, balazki pixkatera daukazula, ero horre gehitu, bakailaua bezperan intzana sobratu zala, arrautzatzuk etxean izaten zituzten, eta berez errezeta hau, normalean esneakin egiten da, baina hone dauka, ikutu bat, ja krematxoa usteko, egiten dana, esne gainakin, esne gaina eta ero esne pixka, baina doblia dauka esne gaina, orduan, hoinik krematxo utziko dugu, Oso, no? Eta hau, honek, mugak gainditu dituz, gainera, Portugaletik, joan da, Brasilera bebai heldu da, Kanadara, eta hainbat herrialde desberdinetan, itxe dituzte bakaiau eta patata pastelak. Errezeta desberdinak izaten dira, baina, badabor Portugaleko kutsu hori. Jatorria makaiau eta patata baldima daukate, gero bersioa, bakizu, nahi txuzun guztiak. Hori da. Eta ontxe, esne gaina erabili bidozunez, lehengunean irakurri nahi bai notizi bat oso interesgarrixa, zemen txorinen hainbat aldizen jogu berba adimen artifizialari buruz. Bai. Zelan adimen artifizialak laguntza ditxu, industria pila bat, da esparru pila batetan oso erabilgarrixa dela. Eta sukaldaritzan bebai. Eta, janarixan industrian, bebai. Eta ontxe, esnegintzan, olako bakterioak detektatzeko, bakterio kaltegarri dienak, eta esnia holan, noiz atara bidan jakiteko, adimen artifiziala erabiltzen daue, eta lehen 6 egun irauten zaben prozesu batek, hakizu zein bat iraute ditxun gaur egun? 3 ordu. 6 egunetik 3 ordutara jitsi dute? Gauzia ez da, batzuk esaten daue, ez? Adimen artifizialak itxeotzuna da, errezeta berrixak atara. Ez, zuki zen batzu zatu? Hori bai. Bai, itxen dotzu. Eta, baina hori zuke bai inzeike, baina zuke igual goiz oso bat ematozu 4 ordu, eta berak 5 minutu orduan da, ez da itxe itxula gaulan gauza batzuk. Ideiak ematen zizu gehien bat, ez? Bai, ideiak ematen, askotariko balixea, baina itxotzuna da denbora pila bat aurreztu. Adiz, olakotan, ez? Hori Pensilvaniako Unibertsitatean izata. Ez da, inok, esan zera, eta adimen artifizial ez dakiz zertarako erabilizuten etxean, nahiz goratzen, zertaz ibilizia, guk adimen artifiziala botatzen dugu, eta bitu, errezteten dugu, pila bat, zelen pasatzen horiteko, ez da izen denbora, eta etxeko, eta zokan janariarekin zekusi, ez, eta ez dakiz zerekin zen, eta esan, da, zitzaidan, otuko ez, hortan pentsatzea, baina bai, jenteak badukala oitura. Bakitzu ze proposamenen sustan Julenek, gure gidoilarixak, zenik esan otzan behitu eskondu nintzen, oindala ja, hilabete bat egin bidau. Eta orduan, gonbiatu bako izan dako, 180 ziela, nahi gauen olako eskutitza bat bako izan dako. Personalizatua. Personalizatua, behitu, zurekin akordatzen az, unibertsitateko garaia da beste batekin, anekdota batekin konta, edo lan, pentsatakaku, politxa, baina karo, lana da egunak eta egunak idazten, ez? Ez hau estan, eta segatxek ez tozuitzen adimen artifizial batekin. Eta hor nola izango zen adimen, nola da? Claro, zuk informazioa sartu inbiotzazu, orduan, zagutu nuen, ez dakiz ze egunetan, eskubitara klasean, eskubitara zegoen, berari kopiatzen nion, ero usten zidan, ero... Nik hori ikusten dut gai hau, hori, adibidez, menu bat eitxeko, ez? Hemen, oran, gidoian galdera jartzen zen, lanik gabe geldituko algara. Zigoretanik, adibidez, nik uste dut, aurkezle bezala, etzala holan egual, adimen artifizial bat, nik ez dut ikusten, ez? Badauzen holan gauza berritzaileak eta, baina, pertsona baten lana aurkezteko ez, baina, gidoiak itxeko eta, nik gidoiak itxeko nik ikusten dut, nik Julen izadotzak. Ni ez dakit, baina zu, ez edo, adiztuketanik, errezetak, idazte, Apa Julen zu laseko, horatuko dala, hiebuka errazutaz, eta... Broma da, baina zuketan errezetak idazte ditxugu etxian. Eta txorinen etorri da, karo, azkenean, 205 errezeta urtien edo izaten die.
Orduan, olakotan, igual laguntzatxon bat. Errezetak egiteko, hoxe laguntzen duela. Baina, eta badauza artifizial batzuk, nun esatu otzasun, hau daukat etxian. Bai, ero. 35 euro nahi ditut gauztau, eta berak itxautzula menu dana. Baina, oinen Lauri, urtarrilean gaude, eta nahi dut errezeta bat, osai, hau, eta hau izan dezala. Eta hartu, eta berak iten dizu. Alde hortatik, interesgarria, bai. Eta sukaldariak, esan dago, gu esan duena, Patrik esan duena. Sukaldaritzan asko erabiltzen ari dira, menuak egiteko, eta plater berriak asmatzeko. Hori bai, nik esan dugu, ideiak ematen izkizu, zuk bera proposatzen izkizu ideia batzuk, eta eror, norberaren ikutua juten da, esaten, hau aldatuko diot, hau moldatuko diot, ero hau ez daukat orain, ero ez gustatzen. Orduan, hemen, makai haua, gezatua, gero eskaia darra, baratxuria talpare bat, gero botaiona baita hor ereinotza, eta hain piper beltza eta esnea. Eta hau, ingo duena hori, irakiten hasten danetik 5 minutu utziko dugu, gero utziko pixkat pausatzen, eta gure makeiagoa egin da egongo zen. Eta izango da gero, honekin batera, gure porru eta kipula honekin batera, betegarria izango dana. Eta hemen ere, botako dana da pixkat, hau da, eskaia, baina lehorrean. Orduan, eskai lehor pixka bat, gainetik ere. Oso, adimen artifizialak dauka gaituzuna hori ez, olako izurritiak eta detektatzeko, barazkixetan, baina dau gauza bat, ezin jabena hor, ez daukala hor botererik. Fardelik ez daki aldatzen, fardelak. Edo etxia garbitzen, ez? Etxia garbitzen alkohol. Badauz hor robotak eta egoten dinak. Ez baina, da, olako, izurritiak eragin, benetasuak, ez? Azkenean globalizazioak badauzka olako gauzak adidez zu. Tailandiara zoiaz, eta hor, aeroportuan bertan, jarteotzu ezuk ezin dituzu bertako manguak ekarri, ezin duzu bertako landariak maletan ekarri. Azkenean, horrek dauzkien bakterioak eta mikroorganismoak ekartzen badituzu, Euskal Herrira edo Europar Batasunera, hor, arazo pila bat sortu leike, ze horrek ez da oitxuta, hemengo klimara, hemengo egoerara, gu ez gauz oitxuta be, hango mikroorganismotara, eta azkenean sortu leike edo ze gauza. Honekin notizio hori, iaz izan zan, ez? Lekeition egon ginen lehenko, bi astero, ez da, lekeition izan ginen aste buru pasa, eta gero menditi buelta, demoten joan ginen, eta gau izitzaikun, eta eskerra nik normalen beti motxilan, badespada, linterna o frontala ematen dola. Eta semia zaita, eta hemen zerroin basurdiak, eta basurdiak, eta mapatxe bat ateatzen bazaigo, ze albistea hon zan, ez? Lekeitionero iesero norbait iesindako, eta mapatxea zehola, eta, mapatxea, barrapoko du! Ostra, mapatxeak entzun dukat, malaletxe, erra dokala. Eta, baina hori da, zenbat gertatu da jenteak holan dordoka txikia da Euskal Etxian, apena ematen dut, eta aske utziko dut. Ez, mesedez. Badaude horrelako zentruak non utzi horiek, gero, ze aske uste modu hemen errekan, ez dira hemengoak, eta hemengo dena arraparri pasar, esaten dana txikitzen dute, jaten dute hemengo lorategi, eta gaina, gero, bikote ez da nola, baina bikote aurkitzen dute, eta kontu zibili behar dela. Tinderrera punta ubiarrik, horre... Ze aurkituko dute besteen bat, norbeste ume batek utzi duela. Hori da. Igual, ezagunen holan, izurreterek ezagunen historian zehar filoxerana izan da, behintzat gastronomia munduan, ez? Da, 1870 hamarkadan, Amerikateko estatu batuetatik, Europara helduzan, intsektu bat, eta horrek izolatu zituen maazti danak. Orduan, gaur eguner arte... Danak ez? Kanaria albertetan esan itxe. Hori bai, eta azorezen ustot bebai, badauela holan, upategi bat, bertan esaten dabela bebai, bertaraino etzala heldu, baina, danak hil zitxun, orduan, arazo ondixan. Gero nik, nagoena ezagutzen, igual zuk entonces zitrikoen atxekagea. Erdeaz, la tristeza de los cítricos. Ez, ez dut. Ez, hogeita marrian, azten da Ego Ameriketan, eta 57an heltzen da Europara, eta mundu osoan 1.000 milioi zuaitz galtzen die zitrikoena. Atzeka, eta zezien, holan, Venezuelako telekuleborroiak ikusten zitrikoak eta holan triste jartzen zien. Ez da, broma izan, nahi dut esan, geratu zana... Hasiko ziren, simurtzen, edo ez dakit dutik etorriko da izena, baina ziren simurtzen eta badanak kaltetzen, ez? Eta azkenian, hau gure inguru ez da zitriko ingurua, ez? Hori agian Valentzia inguruan erentzungo zuten, baina guk hemen egia esan, nik ezek buletzungo. Eta noiz esan zen hori, Patri?
30 osea, ona heldu zen 57. Vale. Ene. Orduan, Bai, zinen ez, filosera, beste abitu aspaldi izan zen, baina hori egia da, upate gitara eta jun izan garenean da, askotan entzun izan dugu, eta nola... Gaur egun existitzen dala kondiokan, gaur egun ezin dituzte... Bai. Bueno, ez da gizartzen zaren hor, Aitor, baina makaiagoa, dagoeneko irakiten hasi zaigu, eta honek esandakoa. Ez netan, hobeto, baina uretan egozi alduzu baita, 5 minutu egosten izango dugu hor, eta hemen bestaldetin hau, bueno, gero hau dena bilduko duen, kisi batean izaten da moduan bilduko duen, orea prestatzen. Kasu honetan dira, 3 arrautza zori, 2 arrautza gorringo, eta gero 125 esnea, eta 250 esne gaina. Hau, ondo birrinduko dugu, eta horri gehituko diogu gero, horako parma gazta, pixka bat, beste sapore bat emateko, Bai, eskenean. Ez, kixak aukiko zauna zan, hori, geruza orea euskorrana, edo, eta gero, prestaketa normalian berdin izan da, arrautzak, esne gaina, da gero, irugiarra, tipula, edo, barazkixak, porrua, eta hau izango da, geruza barik, hau da, orea euskor barik. Bai, patatan oinarria izango da. Patata hauekin goitxuna esan dakoa, gero, behin, porru hau eta hemen honekin batera daukadanen, sartai ondan bertan, gurin pixka bat, olio pixka botako dut, eta patata horiek egozita da duenak, beste ikutu bat, ez izateko bakarrik patata egozia. Salteatu ingo ditut, hau nire ikutu da izan da, 2 liburu hausate Portugaleko errezetana, eta esaten, zer da falta zaio, patata egozia, zer da? Zu, hobetzera. Bueno, aldatzera, hori, niretzako agian, gero, esan dakoa, agian ez dala gehiagin abarituko ikutu hori, baina, bueno, nik uste dut kalterik ez dira ingo. Hemen, kitzean bezala, bai ero bai, gatz pixka botako, gehiagi ez, gero, sekondutan izan da, makaia bat artean daukagula, baina piper beltza bai, eta, hori, gatz pixka botako dio, eta piper beltza beldur gabe. Eta gero, gazta ere hona doa. Bai, baina horretik, gazta kontua bintzat, gazta izango duenez, gatza kontu. Ondo. Eta aurten zegor, edo joan zan urtean da, hartu zinuntzuk herrigorako saskixa? Urtero hartzen da. Urtero hartu zinen? Bai. Aina, 3 egon di aurten ezberdinak. 3 zien, ez? Bai, 3 uste, bai. Bai, eta gainera, aurtengo kanpaina indabiena, deitu dala Euskara ikuska, izan da, 11 edizioetatik lan arrakastatxuena. Osea, kristianoko arrakasta izan da, azkenean, herrigoran ekimena da, azkenean, Nafarroan hegoaldian, berez, Euskara nagusixa estan komunitate baten, saltzaituzte bertako produktuak, baina, etiketa euskeraz eitzen dago, ez? Orduan, bertako ekoizli eta, putxo bat, laguntzeko eta bultzatzeko. Eta diruaren zati handi bat, euskara sustatzeko. Hori da. Eta azkenean, alegina bai, pila batin daue, eta heldu da, arrakastatxuena edizioa esan dut izan dela, 16.000 saski saldu txuste, eta heldu die 230.000 euroraino. Iepa! Berez, bada diruetekin haundixa, da azkenean, hor, pila laguntza dituzte, ez, AEK ikastola desberdinak, proiektu desberdinak, zigor iturrieta, gure taldekide pila bat, txorienetik bai, beti kontsumitza ditugu, euren produktuak, beraz, sorionak, eta zuei bai, animatzea euskal produktuak kontsumitzera. Eta hor, goraipatu behar da, ez, gero banaketan, eta hor laguntzen duen jente guztia, hor bolondresak eta herri bakoitzean, hor, Durangaldean, eta, herri ezberdinetan izaten dituzte tokiak, Durango justo, nire ikastola izan zanak, urutxean jasotzen ditugu, baina hor dena, bolondresek eta egiten dute, eta, jende horri eskerrak ematea. Azkenean talde lana, ez? Bolondresak, ekoizliak, kontsumitzaileak, eta da, proiektu oso jasangarrixa, eta... Bai. Eta benetan interesgarrixa. Bakaiagoa, kanpora. Bai. Patatak. Nola daude, baina ikusten die pixka gorantza doazela, orduan patata hauek txikiak izan da, esatizuet. Erortzen bada bere pixuarekin, egozita daudela. Utziko du, makaiagoai 5 minutu, zagero mamurtu inbar dugu, 5 minutu hor pausatzen, patatak, beste, 5 minutu utziko ditutu lan, eta ero izango da, ateratzia, eta patatak hemen pixka salteatu, makaiagoa, mamurtua, porru honekin nasi, eta gero oinarrean jarri patatak,
hau, nasketa hau gainean, eta bukatu arrotzekin eta. Eta ero labera. Bueno, bueltan gatoz, patatak dauneko, hemen, ikusten da, keia botatzen nahi diela, egosi eta territi moztu ditugu. Eta ingo duguna da, besan dagoa, sartaia, eta dut, hemen porrua eta ondo erregosita, eta hemen ingo ditugu patata hauek, pixkat salteatu, beste ikutu bat emateko. Osondo. Errezeta hau, hobetu alzan oraindik gehiago. Zegero pentsatu, ostra Iturrieta, hemen utzi duan esnea honi bota diot. 125 hemendik esneanak atarako nituen, eta makaieu zapore izugarriarekin. Orduan, berandu. Bueno, horrela iten die gauzasko, gero hobetzen, ero aldatzen juten die. Eta izan, telebistarako igual ez, hau itxoin biozu hau itxeko, baina etxian bat zauze, baina hori, gero momentuan itxen alda. Eta hemen, porruak eta kipula erregosita, eta ingo duna, hemen ezurren batero badauka, ikuste zuen makaia ondo inda dola, botako du hemen, eta gero, sardezka batekin, ondo. Asalta guzti. Ez, asalak entzen nahi. Bale. Junda salsati bat? Bueno. Ez? Ez da joan. Sustua. Azal pusketa goten bada berditzegu, baina, bueno, azala, printzipioz kentzeko asmoan daukat, Hori da. Venga, agor, eta hemen, patatak salteatzen. Bitxu, ona. Eta nik ez dakit zure txien zu, holan, honek, baskalondoak, sobremesak lan ezaten zana, bazare salia edo, zara geixau, hori, baskaldu da, ala, mendira joan edo, buelta bat emotera joan edo, siestia bota edo... Etxekoekin izan bada, nahi duzan, a ber, bai aldatu nahi zela lehen kuadriakoekin iten gendunean afaria o baskaria. Bai? Venga, ja, faldu du, venga, guazen trago batzuk hartzen, o guazen kalera, o tabernetara, ero guazen dantzaikera, ero, bai. Eta oin ja gusto eroten eskuadriakoekin, eta kontu kontari, eta bainoiz txokoan elkartean bategu, eta azkenengoan goizaldeko laurak eman ziguten. Hori ez da baskalondoa, hori da bizioa. Afaldu gendu, bai, a ber, gure kuadriakoekin kontutan izan afaria agien 11 amabitan azten dara. Benetan? Bai. Etortze. Hori gozarixa da. Patri, ni jute naiz batzutan kuadriako afarira afalduta etxean umeekin, lehenengo. Badaki ze ordutan hasikoaren, orduan komeni zait zerbait jatia lehenengo. Ostras. Orduan prixa barik hartzen da bien. Bai, orduan, baina hori, atera ginen ez da ize ordutan, ez da, laurak ero, irurak eta pikuta. Bueno, zerbait hartzera, eta esaten ere, zerbait hartzera, ikusi ze ordutan, dan itxita da, eta, oin gustora goten, baina lehen manitzen hartu, eta etxian bebai hartu jeiki, eta oin gustora goten ez. Nik gustot hori, ez dakit oso guria dela, da gustatzen dela. Azkenean, baskalonduen gauzea itxen da, sua etxekotu zanetik, bentsa zen bat urte, azkenean, hor, goxo-goxo egoten ziren berotan, da, kosin hau, eta gero zutan geratzen ziren holan, purtxo bat, berbaitxeko, tradizioak bai, ahos pasatzeko, eta euren historixak eta kontateko, eta gustatzen ziren, hor egotea purtxo bat izketan. Ontxe, baskalondo desberdina dauz, ez? Badauz batzuk itxen da behenak, mai jokuak, beste batzuk eztabaida politikoak hori Gabon eta ontxe pasa ditugunak, familia holan, asko elkartzen zari nian, da igual, ez dituzula holan urte osoan asko ikusten, hor eztabaidatxoak eta egoten die, batzuk gitarri atara da abesten hasten die. Eta honek hasi dienak oin, zelan da gaiu txiki hori pantalla badaukana, eta deitzeko hori da, horre pila bat. Hori pelikula bat bazauen, hori, mai erditxan sartu, eta betxu, lehelenak hartzen dauenak, €5, €10, multa bat jarri bika. Bai, hori, maian jartzen ero guk, elkarten txoko niten dugu, hartu, mugikorrak sarreran. Danak, gaur da, kuadriantzako eguna. Eta zebestela beti, eta ez, laneko kontua da, eta ez, erantzun inberdo, pero bikotea da, eta, kamu la leche. Gari batean, lana behizaten gendun, bikotea behizaten gendun, eta, telefonorik ezken neukan. Eta ezken nun behiratzen. Nik horregatik, sarreran baino, alda olako kutsa baten utzi, aldamenean, da deitzen bozu entzuten dozu, baina, esposu bier. Gure elkarti ez pentsa dela, ez da oso handia, entzuten da, sarreratik entzuten da, telefonon bat txirrin, etortze hasten bada, entzuten da, Bueno, ikusten duzue, ez da berdina, patata egosi batzuk, ero patata egosi batzuk, eta ero lan, urinakin eta... Eta hemen, ez erotu, hartu, ez tozu erosi behar olako gaiu berezirik,
ez ezer, ingo duzuena goiara batekin. Gaina ikuste duzu, zigorrek jarri dauela, azal eta guzti, etzari lonan zuritzen ibili bihar, eta azalakin be, azala jangarrixa dela, jate itxugula holan patata erreak. Bai, eta norbaiti azal ez basaio gustatzen, kendu azala, lasai asko, ez da pasatzen ezer, eta azal gabe jantzazue. Sare sozialetan ikusi nauen, neska batek itxen zabela alako patata pure bat azalakin. Holan, ezukin josuna, holan, putxe bat sardexakin, eta aplastauta da itxen zaben olako, zehose azkarra. Zenbat komentarixo hori baina zelan otutzen jatzun da. Bueno, jangarrixa da. Ez que azala jan iten da. Zuri espagatu gustatzen, ez jarri ez, baina neskia kritikatzen koitxaua. Jende askori nik uste dut. Ez dakit, segun zelan daun azala, ez? Baina pegiak itxita jartzen ezo patata frejitu bat horietako azalakin ero gabe. Eta ez dakit, nin nabarituko... Igual texturian gehiago, baina zaporian. Baina bestela, zaporian ez? Eta, esan dakoa, ondo garbia badaude patatak, ez da inungo... Hombre, lokatza ukitzen bada. Hombre, bai, ondo... areia ba hori. Ondo garbitu behar dio, hori bai. Bueno, bakaiaua, hemen, ondo mamurtua, kontutan euki, hemen gatzik eta estio bota, lehen hasieran barazki bai pixkat erregosteko lehenao, baina gero horrek gatza eta piper beltza dauka, gazta dauka, makaiaua daukagu, orduan ari gara jolasten gauza batzuekin, non gatza berez badagoen. Presentzia egongo da. Bai, olako moldetxo bat, behar da, gero askatzen dan horietako, Harriko dugu. Bai, zehonik bueltia emoteko, txarto. Bai, eta gaina patat... Bueno, gerateko zen tatin antzeko bat, buelta ematen badiogu. Iman bigeron buelta eta gero buelta berriz. Buelta gehiagi, ez? Buelta gehiagi. Askatzeko bada, ba. Hemen, pixkat holan, sartu koiara gero, hemengo itxasteko likidoa barruan sartzeko, eta esan dago, hemen, esne hori botokau benion, hobeto. Eta zigor, gainera, hau, behingoz, txorineko sasoi honetan, edo behintzat 2025an, ontxe estrenatu berri dugun urteotan, igual, ez gara erreko, ez txu gure hau zapaiak erretzeko, ze, hau, beroa jaten da. Jaten da. Esan minotzen, kixak... Otza jan alda. Hori da, jan alda. Jan alda otza. Nire gomendioa da, beroa jatea. Epela gutxi jota, Patri. Bai. Bueno, a ver, itxengo du pixkat ostu arte, zera, eskenean gero bakizu, hemen telebistako kontuak, sartuko dugu, mosketa bat, ez da gizera, pinpan, pixkat otzituko da, ematen digu denbora. Osa, enaz erreko? Principios, ez lukete behar, ez luke. Hemen honena da, lehengo 5 minutuak 220 gradutara, eta ero eta 180 gradutara. Orduan eza, Patri erringo zara. Ontxatala dozu? Sentitzen dut, Patri, errima zara. Ai, ama, enitzen gogoratzen hau labean sartuta utzi duela. Jose, goritu rei. Ai, ama, zein godiogu, Patri. Putz! Esaten, inputz! Bueno, bentsat itxura hona dauka. Zer, bai, ez? Holan... Erreko gara, baina gustuz. Ere. Neun da. 200. Neria hotza izango da, eta gainean nerian dako bai, nik laba biot, así que hotza utzi beste zuen. Bai, bueno, orduan. Hemen, sartuko genuke. Bero, a ver, hau etxetik hartu fin, ezken egu bagizue, ezin gara egon hemen lantaldea, 8 lagunekoa, hemen itxoiten ordu erdi gure pastela egin dagoen arte, orduan, etxetik ekarri dut egin da, bero, erreko zela, ez? Plater bat atzatzen baina zu, Patru? Hai bitxu gerusak zela geratzen dine, patata eta goikua. Eta hau da, bueno, ez dakit ensalatxo batekin, edo horrela zerbitzatuta jateko plater... Hola, irukitxo bat, oza, tarta bat izango basa. Bai, asmoa da, gaina hori, Holako iruki bat... Bitu. Mostea. Ia, gerusak espaitxuz ikusten, holan gainetik, holako honek gazta tartak erreta dauzenak, Bai, itxura horrena dauka. Eta... Bituse krematxu. Jak. Hemen... Au! Azkenean, erreko nahiz bani gaur. Hemen daukazue gure bakaiau eta patata pastela, bai, pastela, hola ditxo. Hau da, bakaiau con batatas. Pastel. Torta do bacalhau. Bueno, portuguesa da... Zentratuko gara euskarean. Goizean, zer esan dizu, Patri, hemen inglesez da gontzean. Hizkuntza jakitea ze ondo da. Ze polita da hizkuntza jakitea.
epela. Dau, temperatura perfektuan. Nietako holan ataraliko zen. Una doble. Oxua da, bai? Oso ona. Uxua. Eta ontxe, txuk esazu hau platerosoa dala, baina sarreratxo bat eitxia Bikai. utziko ez da zuzta. Usten ez. Nahi duzu. Ba, ontxe gataz. Ba, sarreratxo bezala pate bat egingo dugu, ze gisa da, ostiral bizitari hontan, batzuk etorten die bisitan baskaltzeko. Baina beste batzuk etorten die, ez dakit, holaxe, kuku bat eitxera, eta horrei bebai guztun da. Zerbait eskaini berzaile. Hori, zerbait eskaini. Patatatzu, Zerbait eskaini, kalabaza patea, eta urdaiazpikoa eskurran azuretako. Noski, baina gehiago, Bai. dutelako hemen ikuste dutela lanketa, Barazki jaleak direlako eta igual. pakete irekitzea da, bestea bakarrik, Claro. eta horrek ez dauke inungo meritorik. Txarto geratzen Aukera zara. nik nahi dut. Oso ondo ba, hau erakutzi gotzu eitzen, eta hola da errezeta. Kuia erra ingo dugu 180 graduan 35 minutu. Eta gero izango da birrintzia, kuia, berakatza, feta gazta, olixua, piperbeltza eta pipermina. Eta gopor baten zerbitzatuko dugu, oliba olixuakin eta ogi apurtxo batekin. Eta ontsi nahi dut gauza bat zuk ikustia zigo, zenik magia ingo. Adi egon berraz. Magia, Ikusi honen tamaina. Kuia, bai, Eta eske, labian sartzen dozunean, bai. txikpia, txikitzen da. Bai, baina horri potx batzu daudelako, mailu Lana joten, eta plan, joten diote golpeako lan, da Hori da. diguntzeko eta txikitzeko. Hori da, eta nik gustatzen gatena da, normalen, inbitxu dinean, olako, plater gazixak, gatzakin eta olioakin, Bai, sartzen dut. Baina, berez, nahi badozue gero hau erabili, olako, kalabaza bizkotxo batentzako. Edo olako, prestakizun gozoentzarako, Bai. kanela apurtxo batekin nazi edo. Bai, olio asko jota botalko genioke, baina Bai. gehiago beste, ez dakit, pipermina agian, bueno, bizkotxo bizi bat, hola, modan dago, gozo A gintzan. ber, ondo atarako zen, baina nik gero, errezta honei gainera olixua bota bihotzaten ez eta, holan, bere hortan, izerdixa hartzeko, eta, bertan, hori, 35 minutu, 280, zuk 180 daukatzu, Bai, lehen sartutako patata, ondo, ez dira burrukatuko, bereien artean ondo emango dira, ez? hori da. Beraz, nik holan jarraitzuko, 185, ez dute, zebe ikutuko. Eta, jarraitu. etxetik ekarri duten ez. Tamaina berdina zeukaten, biteli Benetan. horrek eta honek. Benetan, zindagizut. Vale. Ez, gezurra. Zagi bat, batek igual sinistuko dago, Baina, holaxe. Gainera, errestauretako bien hauen hotza egotia. Bai, egia da bakigu dana txikitzen labean sartuta eta biteli eta biok astu ingintuzten Bai. txikitan labe baten barruan, horregatik murriztu inginen, txikitu Oie, niri ez inginen. sartu, niri ez dizartza ustazu, niri tamaina estandarrekoa naz. Ni, bai, egia da. Niri zau, labean sartuta utzi ninduten, gero gaina busti nintzen, gero zer gehiago txikitzen dagoena. Gatza otazi daten, holan iskurututa geratu nintzen, Bai? zer gehiago. Ez otzuen petixusik eman. Petixusik ez zitzaizkidan gustatzen, zer gehiago. Ez dakit. Baina nik hori ezautu dut, autobusian hartu eta markatu joko dira zu timbrea. Bai. Hor Bernako kurba pasauta gero, hor egara juten ginenean, hor dago Berna, Berna auzoa. Hor dago Berna, Bernabeiti eta Bernagoiti. Berna auzoa hor agerria dagoen tokian, holan biribilgune bat dau, lehen kurba itxi bat zegoen, eta hor, juten izen da parkatu, timbrea ekutuko dio, enitzen iristen, oso altu zeuden, ez da nitxikian itzela baizik, eta oso altu zeuden, autobus horiek zeuden, Norvegiatik ikarri zituzten, eta jente oso altu antzako indako ziren. Ala izango da. Hombre, ala bedi. Bueno, kontua da, kuia aipatu duzun hortan, eta, hemen hasi batzuk ero apaintzeko ondo egongo ziren, ez? Bai, ondo egongo ziren, nire gustatuko gaten. Hasiak, bakizue, hor barazki jaleak eta lehen aipatu dituzun hortan, asko jaten dituzte, ze proteina desente daukate, eta, nutrizionalki oso interesgarria dira, eta gaina beraiekin, hainbat eta hainbat errezeta inalditugu, tartean, pate bat ere inaldugu. Pate bat, eskenean, behitugu ontxe feta gazta gabiz botatzen, gantza eta zaporetan gazixa emoteko, baina asixak gantza emoteko bebai, funtzio berdina ingo zabia. Kakao eta krema bezala, sesamoarekin egiten duen taina bezala ere, hau berdina, azten duzu, eotu, gero horman bera bultzaen, eotu bultzaen. Hori ez dut ikusi, baina holan, pototan da saltzen ikusi izan dozuzuk? Ez, bai, kalabaza erokuia hasien patea, gurina,
Tainia bezala, baina hori da, burina moduan saltzen dute, eta ikusi nuen. Eta, bueno, hori, hemengo errezeta honetan, hasiekin bakarrik. Baina, asko zerrezago, hasiak ze goxua diren, holan jateko, ekilore oliaren honek hasia jatea bezala, pipa jatea bezala, nik sasoi bat izan nuen, kuianak pila jaten dituela, eta asko gustatzen zaiat. Aldre bezagoa dira, zuritzeko, onartzen dut. Gordinak edo honet datozena frikitut eta olako gatz geruza haundi batekin. Ez bat ez bestea, nahi dut esan, frigituta txigortua bai, baina horren beste gatzekoak ez zauden bat, dana gatza, esan, horrek janda gero, ostra, ura ondoan izan marzen, no? La ostra, lehordina zine. Baina, bueno, gero muesli bati, olako granola bati ere gehitu aldiogu, bueno, hemen izan dugun, nola da, hau are gainean botatzen dela, krumble bati ere bota aldiogu, horren fruitu lehor moduan oso interesgarria dira, ez? Eta ura zuk badazpada izan, zen ikonek gatza asko ez, baina pikantia, bai, ikusi dut gora etorri zarela, eta, baina, bueno, honek olibak lehunduko du. Ogia, ze ogi, bereziak harri diguzu, ez? Bai, behitu, lehengurean aurkitzu naben bat, asko guztabu izan jatena, eta berez bakarri da, irina, hau da, gari irina ura, baina olixo pila badauka. Eta holan, lisu zabalduko dut, eta... Hori da. Ni pila guztatu labean zeitu ningu da. Bai. Oso ondo, bueno, lehen herrigora ninguruan itzein duzu, eta urte bukaeran, aurten, ez da, azaroa izan zen, azaroan ero izan zen, janari bilketa egiten dana urtero, bai. Eta hor, ez da, supermerkatuetara eta jute mazate, ikusiko dituzuean poltzak eta banatzen, eta aukera egoten da ez, gaina, esaten dizute erzeinan, ze behar dauden, ez, gehien bat, hor, pasta, arroza, lekaleak, fardelak eta ere eskatzen dituzte, janari konduetan, olioa aurten eskatu dute pila bat, eta egia esan aurten iaz baino euneko 6 gehiago jaso da, eta hor, ikusten da, Euskal Herrian badaukagula, ez? Ez da, biozabalak, ero bagarela, nik egun hori jakinda izaten dela, egun hortan gustatzen zait umeekin jutea erosketak egiten, eta saldu, ez? Ze azkenean, gu ze ondo bizi garen, da batzuk ez daukatela, ez da jateko ere, ez? Hor, Parisen egon ginean, nigoratzen naiz, ekirekin, izan zuen angin, ikasi genduen frantzesez, angin, omen die. Antokatu zitzaidan nire jutea larrialdietara, gauez, Parisen, eta horrek ondo etorri zan, ze oso aberazgarri izan zan, ekik ikustekoan jendia kalian bizi zana, eta esate bitu eki, gizon horre daukan, dena karru horretan dauka. Ero, kanpin den batean loiten da, gu behitu nola bizigaren non zer daukagun, da alde hortatik, gero eskola komentatu zuen berak, eta irakasle esan zen, etorri zan, da, kontatzen ez, gelakoei, nola zegoen jendean zubipetan, da, alde hortatik, holako gauzak ikasketak eta umeentzago ondo etortzen dira, jakin dezaten, zer daukagun, eta apreziaten, dana daukaguloko kaskenean. Bai, dana jateko, jostailu pila bat, eske... Gehiai, badaukago, guk garbiketa egiten dugu, eta oparitu egiten ditugu, baina, nun izan zen, ikusi zuen ez dakiz herritan azoka, egiten dute urtera, azoka bat, bigarren eskuko gauzak saltzean, eta guk oparitu egiten ditugu, normalean, jostailua. Aita, hau dau superrondo, nik bitu, kamioi hori etxean daukat, eta 5 euro emango izkiot, eta bestea, ez da izan, ja, bere zenbakiak izitun, nik aita nik hemen petzeta hor, 60 euro atarako nahezela. Eki, ez, oparitu ingo ditu, ez da erabileko berriro. Negozioetan dago. Ez dakit nondik atera da, negoziante utza da. Hortan diruak eta manejatzen da, ondo ibiltzen da. Baina horre gauzak esperientziak eta politxak izaten dira. Eta horregatxik beti hemendik txorienetik komendatzen dugu umiekin kosinatzia, erusketetan joatia, hori gutxinaka holan esperientziekin eta ikesitzen da. Jak ezut ondoan ez dugu nitze egiten gaur egun, eraman ditzagun gurekin. Gu zut ondoan ez, gu mai inguruan bai, etxian beti, derrigorrezkoa da, etxian laurok beti jate, denok batera jan behar du, beti. Bai. Beti, ez dago aukera bat hartu lehenengo umea jan da gero gu, ez, hori da araua, eta ni kuadriakin juten aizenean, esaten du, sentitzen, nahi badituzu umekan jarri, eta gu hemen, baina dano batera jango dugu. Txuguk gaur bisok batera jango dugu. Baina, harri.
Eta lehenengo aurkeztuko Aurkeztu. ditugu, gure kalabaza patea. Eta hementxe, hori feta gazta apurtxo bat olan gainetik jarritxa, piperautza, ogiolan... Bat, bi, hiru, lau, bost, sei... Ze pinporta pila bat, pikantianak. Bueno, Pero hau lan fina dalaz, lan bokaio bat izango esan bezala. Arra dago, Noine. Nik garbitzela noia bai. Zikindu inazta, Lehen, horrek bokadioak itxen. hemen batekin du kuadreak, atatzen dio zau lagunei, da holan lehen juten dietxetik. Ba ez, hau dastatzen badute, Bai. jatuko dietxian, gustora, eta honekin, Eta honekin, astea bukatzen dugu. Asteburua ondo pasa. Eta astelenean mesez bueltatu txorienera, ze astelen gozoa izango da. izan, Agur. astelen arte. Agur.